zergatik orain APP hau, bueno, ba, zuen galderatan orain dela bilebete, argi ikuste zen behar izan baten premia, ez da? Eta behar izan horri erantzuna emateko premia, ikerketa teknologiko guztiek esaten digute, behin aden batetik gora, ordenagailua gerota gutxiago erabiltzen dela, eta gerota gehiago erabiltzen direla, ba, euskarri mugikorrak, ez da? Tabletak, baina tabletak baino gehiago, telefono mugikorrak. Orduan, beharrezkoa zen euskaldunontzat eta euskararentzat, ba, tresna mugikorra guetan ere presente egotea, kasu honetan, itzuli. Beharrezkoa ikusten dugu, hitz egiten dugunean agenda digitalaz, edo hitz egiten dugunean hizkuntza teknologiez, beharrezkoa ikusten dugu euskara hor txertatzea. Eta euskara ezin daiteke izan atal bat, euskarak zeharlerro izan behar du, zeharreko gaitasuna izan behar du. Eta momentu honetan, Eusko Jaurlaritzan 2020garren urterako garapen sailetik kudeatzen ari garen agenda digital horretan helburua da euskara izatea elementu transversal bat, zeharkako elementu bat eta ez atal bat. Eta horrek eskatzen digu proposamen berriak ezagutzea, garatzea eta aurkeztea. Horretan ari gara lanean, eta hor kokatzen dugu besteak beste itzuli. Eta bestetik, itzultzaileen arloa dago, Jaurlaritzak etengabeko alegina egin du, momentuan momentuko teknologia ezberdinak erabilita, euskarak hor presentzia bat izan zezan, eta itzultzaileen mundu honetan izan den aurrera biderik nagusienetako bat izan da itzultzaile neuronalak deitu direnena, alegia. Gure burmuinaren funtzionamentua ikertu eta kopiatzen duen funtzionamentua, esango genuke.